Iepam, asteazkena, uztailak 27. Gaurko egunez, 1954ko uztailaren 27an, Florentino Goikoetxea, Komet sareko mugalaria nazien eskuetatik askatu zuten erresistentziako kideek Baionako ospitalean. Aurreko egunean, Bidasoa ibaia gurutzatzen harrapatu eta Gestapok metraietaz zauritu zuen. Torturapean, Komet sareari buruzko informazioa ateratzea posible zela ikusita, Angeluko udaletxean ezkutatutako kamioneta bat anbulantzia bezala kamuflatu zuten. Jules Sartola eta Antoine López erresistentziako kideak Gestapokoak zirela esanez sartu ziren ospitalean etengabe raus, raus, alemanez mehatxuzko oihuak emanez, eta segundo gutxian Goikoetxea ospitaletik atera eta ezkutatzea lortu zuten.